Hemendik aurrera estatuko buletin ofizialean legeak euskaraz argitaratuko dira. Euskara bultzatzeko eusko jaurlaritzak egin duen beste jardueretako bat hau. Gaurko akordiarekin amalau urteetan zehar geldirik egon den gai bat desblokeatzen dugu. Estatuko aldizkari ofiziala euskaraz irakurria izango da euskal Istunei zerbitzu gehiago eskainiz. Euskara sustatzeko beste erabat dugu hau. Aregeiago akordioa eta kolaborazioaren bidez urrunago heltzen garela frogatzen dugu berriro ere. Lendakaria erreforma fiskalari buruz ere mintzatu da. Aurreko gobernuak egin ez zuen bezala, erreforma hau aurrera eramateko eztabaida sustatu behar dela defendatu du gaur.